Arratsaldeon, beste astebetez, hemen duzue txoriene, Biteli eta Iturrietarekin. Bai. Goxo. Bai, horren mantendu ditugu. Bai, 2026an gaude, baina astelenak gozoak izaten jarraitzen dute eta ostiralean aurreratu genizuen. Nirea gaurkoa da, holan gutizi bat. Kulanta ingo du. Michel Brasen kulanta zerbait moldatuta, zerbait ikutu ingo diot. Nik kafe pixkat sartuko diot barruko txokolate bihotzean, gero... Marmelada be ikusten dut hortik. Bai, gero lagungarri moduan. Hori aldamenean txokolatearekin ondo juten dalako. Kafia ondo juten da, eta holako fruitu gorri marmelada txokolatearekin ondo geratzen da. Almendra irina, arroz irina, holako gauzatzuk berezia sartuko izkigu, baina berez hau da, goi mailako errezeta bat, eta ingo dizuet jatetxetan eiten, ni lehen garai batean eiten nuen moduan, prestaketa berdina, holako burnizko moldetan, paperarekin, izostuta, azalduko dizuet dena, hori gero, baina horrena, Patrik zer prestatu behar dugu, jakin behar dugu. Bai, banik, 3 osagai ditun tarta bat egingo dut, beraz oso erresa, eta izango da, Santiago tarta, bakitzu almendrazko tarta tipikoa, bardina egingo, baina pistatxoekin. Ara. Beraz... Almendrak kendu eta pistatxo sartuko ituzu, Bai, pistatxoak bere ordez. Orduan, ikusiko zelan geratuko dan. Gero gaineko gurutzia, igual gurutzian ordez bihotz bat egiten dut zau, edo beste zeo zer. Eta hori, 3 osagai. Azukrea, arrautza eta pistatxoa, beraz. Ikusiko zela eta nireak bateon bat gehiago dauka, ez askoz gehiago egizan, ze besten bat errepikauta dauka, baina, nola jungo dan? Aitu. Kulan barruan jungo den bihotza egiteko, esne gaina eta ura berotzen jarriko ditugu, eta bestaldetik txokolatea birrindu eta gurinarekin gopor batean jarriko du. Esne gainak irakiten duenean, gehitu horra, ondo nasi, mauka batean sartu, izozontzietan banatu eta izozgailura sartuko du gogortu arte. Bestalde batetik, Maria bainuan txokolatea urtzen jarriko du gainerako gurinarekin. Arrautza zuringoak eta gorringoak banatu. Zuringoak azukraren erdiarekin arrotu. Beste gorringoak beste azukraren erdiarekin arrotzen hasiko gara. Gero, txokolate urtua gehituko diogu, almendra irina eta arroz irina. Poliki nasi eta gorde. Behin txokolate bihotzak izoztuta dauzkagunean, bizkotxo krema oinarren jarri, erdian bihotz izoztu bat, honen gainean berriro bizkotxo krema eta 2 orduz izozgailuan sartu. Egiteko garaian, 20 minutuz 200 gradutara egin eta zerbitzatu marmelada pixka batekin lagundu. Orduan, lehenengo, bihotza ingo dio. Bihotzak zer emango du? Baldeatetik. Bihotza, barrukoa, urtuko danak, gero, honi bere egunean, txorienen antzeko beste rezeta batean ingen duen, eta orduan deitu zioten, txokolate jariokorreko bizkotxoa. Ze azkenean hori nahi dugu, erdiko bihotza jariokorra izatea, kanpotik bihotza eta barruan txokolatea izatea. Kulant, gero esan zioten kulant ditu altzaion. Kulant deitzen da, eta kulant dator kuler hitzatik, kuler hitzak frantzesez, pronuntziazioa barkatuko ez da zuez, ez dakita ezaten, baina urtu esan nahi dau. Orduan, hori da bizkotxo honen berezitasuna, esan? Arzua daukat. Zer? Bi txokolate dauzkat, 170 bihotzaiteko, eta 160 kanpoko bizkotxiteko. Bihotza, zein da 170 eta zein da 160? Pixetatik zein? Bai. 170 eta 160. Alderantziz. Iunagoa. 150 naukan, eta? Bai, pixat iunagoa egertzen da, ez? Te holan, taketortik ikusita ero, ez? Zutan nire artian zu zara daltonikoa, horta... Ja, beha, ni badakian... Buruan sartu ditut, txikiak, 70, handiak, 160. Hemen bihotzan edugunez hori izatea holan intentsuago ero, hartuko du, 170 eta 160, hori iztut esan da. Txikitzen jungo naiz eta gopor batean jartzen jungo naiz. Oso ondo, hori da Michel Brasen errezeta bat, berai egokitzen jako, eta bera antza basauen elurretan holan familixakin, eskiatzen edo, eta zabizen txokolate urtu bat, txokolatea tasan, jatetan bezala, holan familixakin edaten. Eta hortan, otu jakon, zegatxik ez duten postre bat, honekin, holako bizkotxo bat, non zabaltzen dozunean,
hori ez, txokolate holan krematxu hau jariokorreko izatia. Eta 2 urtez egon zan errezeta hori perfekzionatzen, eta holaxe sortu zen gaur ezagutzen dugun kulanta. Bai. Naiz eta gero, beste herrialde batzutan, kulantan ordez, aukie beste izen batzuk, Argentinan txokolatezko sumendia, eda Italian sofiato. Baina, egia da, normalien jendeak ezagutzen dauela, txokolate kulantan izenakin. Guk biskuita, jatetxean biskuita itzen. Txokolate biskuita. Eta, historia, baduka, hotza pasatzen egonen da gero eskiatzen gero txokolate bero bat hartzen zauzela. Historia politxa bada. Horrek euroitzofenekin eta ostra, egi esan, ni jentia gero ez dakit, hau eskatzen duen, hau udan eskatzen dute, hotzarekin, hotz gabe, beruarekin, eta hau nire semeek, da beti eskatzen duten zerbait. Hau, nola beste etxo, hoi ez da zen, umela dara, bizkotxo, brownia. Txokolate kontutan nire bai, postrea noian eskatzen, nire kuadrian 2 talde dauz. Bai. Lehen taldea da, nire lagun Idoia Barandaren taldea, hau da, gazta tartarena, gazta tarta bat egoten bada, berak hori beti eskatu egin bidau beti. Bai, Ze beti gainea itzen dugu jatetxe danen gazta tartan proba. Eta gero beste batzuk gara txokolatean aldekoak. Ara. Eta nik beti txokolatiekin zehose hori eskatu dut bukatzeko, hori gustatzen jatela. Eta kulanta badau, noski hori eskatzen dut. Eta gaina kulanta, normalien momentuan beran eitzen dan postre bada, momentuan beran, erretzen dan postre bada, eta horregatxik karta askotan, aukitzen duzue, holan, parentesi artean edo kakotxen artean, hau 8 minutu lehenago eskatu edo. Honek, gehiago tardauko dau. Ero menua eskatzen duzuenean, badaude hor batzuk gaina zerbitzari ez da bitu, gero, postrerako kulanta nahi baduzue, eskatzen dizkizuenean lehengoa bigarrenak eta hor, eskatu emarrazue, ze justo gure errezetan, nire errezeta gaur ingo duena, 20 minuta mazki, orduan, badakite. Lehendik eskatu bidala. Hori da, bigarrena bukatzen, zerbitzaria joten da, bigarrena bukatzen ari dira 5. maikoak. 5. maikoak 2 kulan dauzkate, orduan, hor, sukadari buruak esan mardu, aizue, sartu mai horretako kulantak ja egitera. Eta horretik abisatu egiten da denko. Bueno, txokolatia hemen mostuta, gurina gehituko diogu, kafe, hautza, baina ez kafe, hau da, disolbagarria dena, Hau izango da hola ikutu berezi aukiko dagoena gure gaurko kulantak, eta egia da gaur egun kulantak askotarikoak, zapore askotarikoak dauzkagula, txoriren egin dugu txorokolate txubiakin, egin dugu pistatxoakin, egin dugu turroiakin bebai urte baten egin gauen. Eta, originala da, ez? Eta, gauza desberdinak adotzazu sartu, eta politxa da, eta batez be ikusgarrixa. Eta tentsioan mantentzen zaitxuna, ze egia da, batzutan labiakin pasatzen basa ez koiaria sartu, eta umela geratuko da, lehorregia geratuko da, hori ez dakit, arrautza bat olan itzen dozunean temperatura baixuan. Segundutxo batzuk dienez desberdintasuna urtzera edo lehortzera doianean, tentsioa. Egia da guk egiten genuen kulantak, ez guk bihotza ez genion sartzen, txokolate bihotza ez genion sartzen. Orduan, teorian, errezeta honekin, bai barrukoa jariokorreko geratuko zaizue. Hau da, ingo da, inguruko bizkotxoa arrautza eramango duela, baina barruko bihotzak arrautzarik ez da, hori txokolate urtua danez, ez baduzu egiten, 3 ordu, noski, baina bai, barruan biguna geratuko zaigu txokolatearekin. Guk egiten genuen bat, zala, azkenean bakarrik bihotz gabe, eta egiten zan da bizkotxoaren erdialdea gutxi inda beratzen zen. Orduan hori zan jariokorreko beratzen zala. Eta hori zan altzen duen, guk egiten genuen, martinenean geneukan pralinekin, eta guk txokolatean egiten genuen. Eta hori zan, gutxiago puntu harrapatzen zenion, da gu bageniken 8 minutu, hor, egiten. Hau itzalen jatzu, berriz pizten. Hori neukan hor, gero Maria baino egiteko. Orduan, hartzen duzu horrelako izotza egiteko molde bat, edo zer nahi duzuena, eta nik hau mauka batean beteko ditut, eta hau izozgaiura joan behar da. Eta gero asmoa da, askatzen ditugunean, 2 bolatxo batein, eta bolatxo hori izatea bihotzean dagoen. Edo zein molde, nahi duzuena, gero kontutan izan behar duzue, hemen barruan, zerbait jaundia, hemen barruan joan behar da, erdian. Orduan nik uste dut kalkulo egin dut, eta holako bolatxo batekin, erdian, ondo jungo da.
apropos izango dela. Ba, Michel Brasera bueltatuz kulanta sortu zauen sukalari frantzes honek, Le Chef aldizkarian agertu zen 2016an munduko txefik onena bezala izendatu zauienean. Beraz, egisa da, sukaldaritza modernoan influentzia asko izan dauen sukaldarixa izan dara, Michel Bras, eta segatik ezaguna dan kulantaz gain. Bere sinpletasunagatik, lehen gaiaktekiko zaukan errespetuagatik eta inguruniagatik, berak azkenean asko apreziatzen zauen, bere errixa eta bere inguru kilometro zeroko produktuak gaur ezagutze ditugunak, berak asko apreziatzen dituen bere garaian, autodidakta izan zen guztiz, bere ama sukaldarixa izan zen, Lumasak jatetxeko sukaldaritza Frantzian, eta berez ez itxun olan sukaldaritza ikasketarik egin, baizik eta, lehenko gunean, Juan zer urtean, Juantxu jatetxia buruz berbaitzen gabizenean, autodidakta eta nunik ez dago beren, praktikan eta beste jatetxe batzutan lanian. Eta gero ere, hau da, eizako txakurrak eta euskaten dago, ama sukaldaria zen. Hor berezkoa zerbait ere biteli egongo zen, herentziaren bat hor behintzat imitazioz egongo zen. Zerbait bai. Bueno, ni honekin, erretilo bat hartu behar dut, bestela hau eroriko zai, eta izozgaiura noa, eta gero jarrituko du, kanpoko bizkotxoa egiten, hau izoztu bitartean. Oso ondo. Imaginatuko duzuen moduan, holako bihotz batzuk han badauzkate. Etxeko lanak. Baina gero ekarriko jo, gero. Gero joango gara ikusten. 1970an, Gold eta Millau gidan, gaur egun Michelin gida ezagutzen dugun bezala, bere garaixan gida frantses honek zauzen, eta bere talentua nabarmendu zabien, janari xumea, baina garrantziz betea. Eta gainera, gero, sukaldari belaunaldi berri baten inspirazioa izan da, adibidez Ferran Adriak beti nabarmendu daue bai, Michel Brasen sukaldaritza, beretzako inspirazio bat izan zela. Beraz, pertsonaia oso garrantzitsua, 1989an 3 Michelin izar irabazi zituen, eta bertan sendotu zaben bere karreria eta bere ondarea. Zuk ezagutzen duzu, Michel Bras, bere liburuak eta hori, bai. Ez daukat bat, Brasena bat badukadala, bai. Eta gaina hori frantzesez, Eta segia zen, nik frantzesa, ez dakit, baina egia da sukaldeko terminologia, bai. Frantzian 4 hilabete honi zen, duela eta piku urte lanian, eta geratzen zaidana da hori sukaldeko terminologia eta errezetak eta irakurtzen baitut, ulertzen ditut. Orduan, sukaldaritza mailan referente bat munduko honena, hor bagizu batzuk Robuchonen aldekoa dira, bestatzuk Brat, bestatzuk Agrea, hor Santi Santa Maria, zein da munduko futbol talde honena, ezin da esan, sukaldari handi bat, eta, kulanta bezalako errezetak utzi zizkiguna, eta gaur egun zenbat tokitan egiten diran, ez? Txokolatea urtzen, eta hau izango da, bizkotxo egiteko erabiliko duna. Taula kanpora, eta orain, ingo ditu gana da, arrautzak gorringoak eta zuringoak banatu, eta hemen, azukrearen erdia, beti, ingo dut, zuringoak arrotzeko, eta beste erdia, gorringoak egiteko. Orden, bi gopor, eta hori, hau plangintza garrantzitsua da. Hau egiten hasi baino lehen hau, azalduko izuet, azkar, molde hauetan nola egiten da. Dagoeneko papera muztuta utzi ditut. Labantxiki bat atare zopatare. Eta orduan guk jatetxean egiten genduena hartu olako honek labeko papera, bestela egin beharko zenuten gurinarekin eta kakao hautzarekin igurtzi, baina eta batzutan itxatzi egiten da. Ez itxazteko sekretua zinan, labeko papera, laukitxo bat, gainean molde bat, hartu, eta listo. Honekin, hau moztuina da, luzeegia da, baina, gero gora egiten du, orduan, gero gora egiten duenez, gutxi gora onarte neikua izango zen, hauetan izozgailura sartu, eta gero labera sartu gogorra hartzen duzu lan, plak, labean sartzen gendun, eta ateratzeko garaian itxesan hau, plak, kendu, eta hor zegoen. Zelako errez, eta... Baina, horako gauza jau, jentiak esaten, nola egiten duzue? Guretzago, tontakeri bat ematen duena, baina jakin egin behar da. Hartaz izan guroso? Ez, honekin hobeto mozten da,
oso ondo. Bueno, zigor gaur segun da, berez isa. Bai, bizarrekin urteak. Orduan... Bai, hori examina, bai, zure zeinan urte betetzea da Euskal Herrixan ospatzen dana. Nik behitxo, jaiozan egunean, nik sare sozialetan gutxe jartzen baina jarri dut. Hau da, hau. Errepublikar baten egunean, semia erreunian jaio. Eta ala da, eta oin ospatu inbarko dut gaurko eguna. Eta ospatzen dut gure txoko da, ekiren eguna. Gure seme ekiren eguna. Baina bestela badago beste ospakin bat. Erregiak ez ziela, jakintxuak ziela berez, Bueno. Berez naiz eta monarkikoa ez izan, balixo dago errege egunean jaixotzea eta opari politxena. Hori bai, guk opari zoragarria jaso genuen, gainera ogi batekin, esaten da moduan semiak, ogi batekin tortzen diez, orduan esan zidaten txorienen hasten nintzela, duela aurten 11 urte, eta agertu zen gure semia hori, ogitxo batekin bezapian, eta ordutik, ospatu egiten. Ni neukan pixka markauta, zebeti katzotzio, oparatzi zizkian tiak. Eta ni katzotzi, esaten dago. Eta tiak, zigor, etorri erregiako oparixa itxizu, eta zer da? Kantzontzio, beti kantzontzio. Bueno, opari erabilgarriak. Bai, urte baten pijama, eta esan, pijama. Bueno, erregiek, oparixak politxak ekartzen dituzte, eta gaur, atzaldetan, errege bespera ilusioz bizidaz, kabalgata pila bat etortzen die, emoteko harrera, Baltasar, Meltxor eta Gasparri. Eta, etortzen die, gainera, herrixetan, arrasaten, nik, ez dut ikusten, nondik etortzen die, ni herriko plazan bizina zenez, nire ama hor bizinez, nik urbiltzen ez, han agertzen die. Baina, antza, Lekitxon eta Bermeon, etortzen die, itxasotik. Hori, dutolako kostaldeko herrietan itxasotik etortzen die. Irunen eta Gasteizen trenien etortzen die, basamortutik urrin dau, da trenien etorri biko die. Eta beste leku batzutan, funikularrian da, itxen daue bere bidia, herrixetara heltzeko, umiei, kaixo esateko, eta esateko ondo portabizadie, gaur gauian ondo loei, eta bixar goixian baratuko ditugu opari danak. Eta hoiei, guk olentzeruri beti usten diogu, zerbait jateko, eta hoiei ere utzi berzaie zerbait. Noski baiet. Eta, karo, hau da, irugaetik. Guk, olentzeo eta Mari Domingini usten dio, eta asto haibe zerbait. Hau edie, iruga melu. Bai, zigor, baina, zuk aukeratzen duzu, zuri erregia, geixen guztan dutzuna. Batentzak usten duzu agarri. Horra, guztan dutzazu ondo, holan, ulan bat, eta bestiai, intxaur batzuk. Eta kartela jartzen duzu. A ber, Meltxor, hau zutzako, bestiak ez kutu ere inau, Zue bestiak intxaurrak zuentzako. Politxa da, eta gainera, urrengo egunean, bixar, aukiko oparixak, ondo portau bagara, eta erregiak ospatzen baitugu etxean, eta danoi gustatzen jakon, errege opila. Hori da, nik jarsotzen duen, opari bakarra urtero jaso duena, eta nik erosi izan duena, eta ni hor onartzen dut, naizela, errege opil betean aldeko. Hau da, patata tortilla moduan. Kipularekin kipula gabe, hau da, betia bete gabe, batzuk kremarekin, bestatzuk esnegainarekin, ez da ize. Ni esnegain salia, naiz. Ez nauz zurekin adoz. Tortillakin konparatzen bozu, badauz tortilla beteak bai, baina nik nahi tortilla klasikoa. Bale, eta orduan zer gabe? Utza? Bete gabe? A ber, eske, nik ontxe... Zigara, a ber, rekalkulando. Bai, nik aitortu izan dut txorienen noizbait, eta nienaz errege opil oso salea. Lehorre gisa pentsaten jat, orduan janbiotenian, naixeu dotolan gozogile kremakin edo txokolate trufakin beteta, baina ni gure lenguzu italiarren herrialdera holan jota, nik naixeot panetonea. Baina panetonea zenbat urte da, ja? Panetonea urtatzuk etorri zara bada, Eta, erregetan jaten dala, nik polboreak eta panetonea, hori bakarrik jaten dute gabonetan. Nire etxian, egoten da errego, pila mazapanak egoten die, pila gauza, baina nik horrek bisei naz fidela. Panetonea bakizu gauza bat ikizaizu, Osmagarria. Gauza bakarra, nahi dut esan. Panetonea badago marka Durangon dago gozotegi bat, ekartzen dituela Italiatik panetoneak, marka oso on batekoak, oso garestiak. Bai. Errego pilak be, bai. Bai, hori da, baina, eta kontua da, ze iraungitze data dukaten.
6 hilabetekoa, eta egia da gero, atzetik irakurtzen hasten zara osagaiak, eta ez da gehitzen dizkiotela holan hartuta luzatzeko eta olakoak. Ez, berez hau ondo poltsan eta baldin badago, eta dauzkan hartziduragatik, eta dauzkan irauten duela pila bat. Eta, claro, Durangon, denda horretan, nik sasoia danean ez ditut erosten, baina urtarrila bukaeran prezio erdian dobe. Eta horrek jakin dezazuen, norbait nahi badu, erosin beba, baina... Eta honeko panetonea, bai, hauek, 6 hilabete. Maiatzen arte nahi bazu eraman, eta maiatzen jan aldituzu etxean. Eta egia da, guk, otzaian ero jan genuen. Eta ondiokan eseak dauz, honek etortzen die, horago, kartoiesko kutsa batzutan, baina kartoiesko kutsa batzutan, eta gero plastikoan, orduan horrek esetasuna oso ondo mantentzen dau, eta benetan goxua dauzela, eta bere puntuan. Zigorrak esaten daren bezala, ez dakit 6 hilabete, zenik panetonea maiatza ekainan, ez sekula jan, baina urtarrian eta otsaian bai, eta oso goxo irauten daue. Bueno, zer irauten dau pila bat? Errege opilan aitzindariak. Pikua, datia eta esiz enjako ogiak. Bakitu piku ogiak honek... Beti ezagutu izan dugun barratxo energetikoa. Gaur egun hor datorkigu ez da izolako barratxoak eta hori beti ezagutu izan dugu. Hori da, errege opilan aitzindaria. Ze Saturnaliako aintzinako erromatar jaietan dauka jatorrixa. Eta bertan, esklabuei ematen jaken olako janari bat zan. Eta barruan zaukan baba bat. Gaur egun bebai, baba, edo errege holan figuratxua. Nik entzun dut hori historia, oso polita da, bai. Politxa da. Eta orduan, gaur egun bebai, haukau, errege opilan barruan, olako baba, edo erregetxo figuratxo bat. Eta orduan, garai hartan, tokaten jako nahi baba, horrei izendatzen jakon, bakarrik egun baterako, erregeen errege. Hori zen tradizioa, apurtxo bat eraldatu da gaur egunera arte, eta familia bakoitzak bere tradizioa dauka. Nire txian, tokatzen bagatzu? Fregauen beso. Ez, nire txian da ordaintzia tokaten jatzula. Ero urren urtean. Gure txian lehen itxezen uste, urren urtean, berai, ez dakitin, berez nik esan nizuen, nik lehen bat baino gehiago tratatu izan dut, ez esateko tokatu zera. Eta normala, estadistikak hor daude, gehien jaten duenak tokatzeko aukera gehiago dauzka, normala. Hori bai, horren zati bat mehea, labanak itxen badago oztopo. Ez daukako zeri dagoeneko, bestaldera. Bueno, Patri, segundu bat. A ber, txokolatea urtu zaigo, hau itzaldu duia, eta gurina bota dio. Ikustu ja hemen, nahi baduzu batzuk, hemen patxarra bota dio, patxar pixka bat, ondo etortzen zaio. Ero, bihotzean, lehen indugun bihotzetan. Hemen, gorringoak, zuringoarekin, honekin, azukrearekin, zuritu ditugu, ez? Eta oin, behar duguna da, urrengo pausua dala, zuringoak arrotzea. Horretako, salata pixka bat, eta gero erdi arrotuta daudenean, hartu, eta azukrea gehituko diogu. Orduan, entzute zaitez? Apur bat, bai. Oin, baina izein zu, Piteli. Ni hemen honi emango dio, beldu labe. Gaur egun errege moduan ezagutze ditzugun arren, berez Biblian agertzen die jakintxu edo mago bezala, bai Baltasar, Melchor, eta zein falta jat? Eta Gaspar. Juan San saltatzera. Mesedez, Igor, mesedez. Eta honek joan ziren, izar bat jarraitzen, Beleneraino, Jesus aurtsoa gurtzeko eta oparixak emoteko, intxentxua, urrea eta mirra. Niri urrearekin nahikoa, nire ekarri oze urrea bestea ja eskertzen diet, honek irudezien, urrea lotzen da boterearekin, intxentxua jainkoentzako opari gisa, baina mirra, ze demontre da mirra? Hasta gita, hor, itxeiten ari nintzen zuk eta mirra da? Eta mirra da, mirra da medikuntza bezala, medizina bezala oparitzen zan, mirra, eta da zuaiz bateko erresina bat. Orduan, erresina hori da, holan, likatxua, orixa, potolua, eta hori olio esentzial bezala erabiltzen da, zaurixak eta zaintzeko, antiseptiko bezala, berez, garai baten, zan oso opari preziatua. Afrika iparraldean dauka bere jatorria, eta hori, infusioterapia ez, aromaterapiarako eta infusiotarako erabiltzen da gaur egun. Beraz, bai, bitu. Horti dau mirra. Baina, batzuk esaten da ez?
zuri erregetan txikitan tokaten gatzen dugun bezala, oparixak erabilgarriak izan bidiela, hau da, euritako bat, galtzerri batzuk, galtzontzioak, pijama da, benetan biosuna, zuk gero ez erosteko, eta beste batzuk dira aldekuak, oparixak izan bidiela, gehiago, kapritxuak edo, zehose, zuk gura dozuna. Nik bizit tartian nago egisa da, zehose, holan, bihar duten oparitzen bostie, oso ondo, eta kapritxo badia, bai, ondo. Nik uste dut, oparixak, inoiz ezin diela epaitu zen, horbaitzek, itxen batzu, opari bat, izan zure lagun bat, zure urte betetzen, edo errege magoak, beti ondo datoz. Nire arre bari, birritan oparitxo nion, gaina birritan bai, motxila bat, mendian ibiltzeko motxila, baina bera etzan ez juten, esan egon, usteko niri. Olakoa zara zu? Zazuk itxitxuzu oparixak horre? Ez naiz olakoa nintzen, aldatu naiz orain, Baina bai, hori onartzen dut, egin izan dudala. Baduz olakoa ez? A ber, esan, niretzak, enuen pentsatzen, baina berak egia da, bai inuen nire gustokoa esan bat, niri gustatuko litzaidaken tamainukua, azkenean oparitxo behar duzu, zuri gustatzen zen zu zerbait, ez? Eta berak, oso ondo ez dakiz zer, eta, nik oparitu nien, da inoiz, araitz, behar duzu hori. Eta ez, utziko diezu. Nik baukat, nire kuadriako neska bat, bikotean neska daukala bai, da guzti berdina daukiela janzteko, orduan, esaten dau, oparixak beti, poltzo bat oparitzotat, niri bai gustatzen jatena, eta, horako gauzak, orduan die, bai zuretzako, bai niretzako, oparixak. Hau da, ez da zure izia intzatasuna, baina, elkar banatu zeiken opari bat. Eta hortan bai, nik noiz bai izan arrai, oparitze dut zutolan, eskapatxo bat. Baina, nik bikoteari urteretetzetan daulan, oparitzen diot, hori, jatetxe batera, jutea, jatera, nik nahi dudan. Aukeratzen badau, bi pertsonan dako, baskari bat, aukeratzen badau beste bat, hori ja. Bi pertsonan dako esan berri zaten da. Ni pazientzak hartu, eta berak ezin badu, ni juten, ez? Bueno, hemen, lagunok, errezeta, askar, denbora joaten nahi zaigu. Txokolate urtu zaigu, hori, gorringo eta azukrarekin hasi dut, gero gehitu diot almendra irina eta arroz irina, eta hemen ondo nasi. Honekin, hau mauka batean sartuko dugu, eta gure moldeak beteko ditugu betegarriakin. Esan dakoa, oinarrian eramango du. Hau, berrez da, bizkotxo baten nasketa berdina da. Arrautzak, baina banatuta jundi da. Arrautzak, gero azukrea eta irina. Kasu honetan, bi irin ezberdin, ze azken almendra nata badakizu samurtasun ematen diola. Eta barruan eramango duen bihotza, hemen daukalala. Hau da, izostutakoa. Bonboitxuak. Bonboitxuak. Hauek izango da, mauka batean jarriko du, hoiala hartuko dut. Mauka batean jarri gure bizkotxoa, bizkotxoaren betegarria esan dezagun. Eta, hau, oinarrian geruzatxoa jarriko du, hemen doan, tak. Hemen, izkin eta lehengo papela izkinan geratzeko, erdian, olako bonboitxo bat, geratu dala izostu hor lotuta, eta inguru guztia bizkotxoarekin. Beraz, beruak ingo dauena da, bizkotxua guztizko sinatu, eta barrukoa melatxu utzi. Eta hori kulanta izango da, gero zabaltzen dugunean, barruko bihotza urtua egongo da. Honeko daukana da, guk egiten genituena da, hartu pila bat egin, eta izozgailuan. Eta gu badakigu, hau dena izoztuta egonda, labean 20 minutu behar ditu 200 gradutara. Hori jakin da, eukin aldituzu, hartu egin dozenak horrelakoak, eta gero 20 minutuan labea behar duela. Segituan oin sartuko bai nuke, 8 minutukin nero gutxi gorera egin dago zan, eta bihotza urtuta. Baina guk esan dagoa. Habek, izozgailura jongo dira, izozgailuan geratuko dira. Holan, klok, hau gortuta hau. Kontuz. Eta honek behar duena da, eskatzen dizutenean, sartu 5. maikoak, hartzen duzu holan, eta 20 minutu labera. Eta gero, dastatzera goaz, bestela Santiago Tartajan gabe gatuko gara. Esan dut tentsioan bizitzen diela postroneik, ez? Bai, hainbaten bai. Hartu izu traputxo bat, ume... Hau hori da, hori...
azpikoan ikau, akorduan daukat errexo egiten abela, Zeran dan, praktika falta, ez zatia. Eta hoin bueno, justu duzu, moduan, molde arrezkentzen da, hori gero itxiko izudietu lan pixkat. Zer izango da? Bai, eta barrukoa? Ontxe zabalduko. Nola egongo ete da barrukoa? Baita. Ona. Horrela, jarriko izkio marmela pixka bat. Horrek apaintzeko, esen niri fruta sobra eterraz. Abi batzu. Vainilla izoski bat aukitzen bozu? Ja, behien neukan. Eta hemen daukagu gure kulanta. Orain, asmoa da, goiara sartzen dionean, bere bihotza nola egongo ete den. Hori da, orain, ikusi behar duguna. Koiara handi batekin bezala berri, Bai, nik imina... Tza! Venga! Ja, ba. Bueno, bitu. Bai, bueno, ikusten zuen, bizkotxoa be, hau izango zen erdibidean, Michel Bras eta Zigorriturretan bizkotxoa. Kanpokoa, egin da, ikusten duzu, nola bizkotxoa egin da dauen, baina samurra. Enintzen akordatzen kafia jarri otzagula. Bai. Aldo zuz kafe apurret hartu? Honikoan bai, ez? Apurtxo bat bai. Txokolatia eta antien egoten bada? Ekipo benetan, ez zaigu ondo atera, ez, Patri? Pikau iten dau, ez du merezi hau probatzia, ez? Bai, hone bisak etxera erungoz. Bai, baina, bueno, ekipo handako Santiago tarta batero zerbait ingo, bai, ez? Ez dakit sobrauko dan be bai, Bueno, ontsi ikusiko. Bigarren errezeta joango da Santiagoraino joango gara. Kompostela daño. Bueno, edo ez dakit onartuko zuen, zean almendrakin egiten da, baina guk gaurko bertsioa ingo pistatxoekin. Santiago tarta pistatxoekin. Bai, bueno, eta gero gurutze barik. Beraz, Santiago tartan oinarritutako, bueno, asmakuntza bat. Pistatxo tarta dituko dugu, eta... Pistatxo tarta erreza, ze 3 osagai bakarrik ditu. Eta, honei die. 250 gramo arrautz nahasiko ditugu, 250 gramo azuket xurikin eta 250 gramo pistatxo irinarekin. 180 gradutara erre 25 minutuan molde baten, eta gero azukre hautsakin, hautxestatu eta zerbitzatu. Neurria gaina jakiteko ere, erresa, ez? 250 dara. 250 dara. Eta iteko pistatxo irina, hemen txauskat pistatxoak, eta ingoitxuguna da, bueno, irin bilakatu. Azkenean, irinak, almendra irina bai, holan saltzen da, baina almendra hautxestatua da. Zehatu, bai, ez da irina, ez da pixkat gainera holan, testura dauka. Testura dauka, eta ez da, baetzen bazu ere, pila bat geratuko zaizue, hori irestontzian, baetzen azten basarete. Orduan, bueno, nik lehen bizkotxoa indut, eta egiten duzu almendra irin bat, eta beti izaten dira holan pixat, ezeagoak esan dezagun, ez? Eta pistatxoak tartean badauka, pistatxoak bakizu nola dintzen zaien, ez? Ez? Irriparrearen ero zoriontasunaren fruta. Zegatik, irriparriten dutelako. Daukatelako erdi ireki eta oskola, eta hori da irriparre baten moduan, ero parre itxura daukolako, oskol horrek irekita, Guk hemen, zurituta gen euskan, baina egia za, pistatxoa jaten dituzunean, pixkat egiten du gorantza. Segun nola behitzen duzun, karo. Zukartzen mazu, gorantza holan da bana, eta alderatzi zarrapaten mazu pistatxoa, sarre da holan, zinale. Baina, bueno, zigor, gu positibo izan digara. Beti positibo. Ja, pixua, hor dira? Pixua, zuk erabilezu, hemen txik. Vale. Ez que ontxe, neurtu biot trampak. Zenik 250 gramo jarri ditut, baina ontsi ikusiko ditugu txorieneko lapurrak zenbat lapurtu doztien pistatxo. Ze, bakitu da gauza bat hor jartze dozuna, tik, jendia ibiltzen da, pikoteatzen. Ja, hombre. Eta ontsi ikusiko, 250 mardia edo 230 mar. Ni, Patri, zerbait ikusi dut, baina sekula ez dut onartuko, ana ikusi du ala iten hori. 200 goiaz, osea. Ana izan dut. 220... 250 marrera ez gara ertzen, Nolako azan. A ver,
hemen, behitu, lantaldea gaiztoak garela, behitu, daukagu lantaldeko bat, beti dagoela ETB-ko orkesle batetaz, kristonak esaten gaizki aparkatzen duelako. Berrunda 20 gramo hortik joan dira. Balekoan, lantaldeko beste batek, arkaskiatean zion, beheko txiari, baina jota kruzauta, eta zazu, urrengorako. Tak, eta bai, hemen, baina, humore eta aldarte humorearekin, ez dugu txarrera esate. Bai, eta bakigu, errezetak, beti esateko, gozo gintza, zehatz behar da. Hori esan iten da, hori teoria da. Baina, bueno, egia da, gure zuzendari andereinoak jasoko duela bere pistatxo razioa, badauka erdi bat, oin bestea, gero pastel modua jango du. Zuzendari izan da orduan? Nik esan du zuzendari izan da? Nik aipatu du momentu ematen ana izan da? Ez, mesedez, ni xiliko, naz? Uste dut talde lana izan dela, Bai. Hortan moldatzen gara. Bueno, pistatxoak, hemen aipatu izan du, pistatxoan inguruan, jendea, hemen Errexaldean eta pilat, horlen almendrak eta zeuden tokian, oin pistatxoa sartzen ari direla, eta hau bada inbertsio bat, epe luzera, esan dezagun, ondo emateko pistatxo zuaiz batek 10 bat urtero behar ditu, ja 5 urtekin azten dira ematen, baina ondo emateko 10, eta egia da gaur egun, lehenkoan ingen duenean, noiz ez esan, iaz, esan behar da, iaz ingen duenean, hau guacamole, sasi guacamole faltzua, horrera bile genuen pistatxo krema. Eta gaur egun errezeta pila batean da erabiltzen dituzte pistatxo kremak eta pistatxoak, esan dezagun, modan dauen zerbait da, eta presioan, ondo ordaintzen den zerbait. Ez dakit emankorra izango dan produkzio aldetik, baina diru aldetik behintzat, badau desberdintasuna. Zupero uste duzu, horako fruitulehor, kremak eta saltzen justen, kakao esana normalian, 3-4 eurotan egoten da poteolan haundi bat. Gero, sartzen baituzu urrak edo almendrak, igotzen batu 8-9 eurotara. Pistatxoak eguneko, pistatxo izaten badea, 15-20 eurotik gora. Bai, orduan, eta gainera, esan dagoa, hor Nafarroan eta hor Nafarroako hegoaldean eta hango lurretan da ondo ematen du, eta jende ari da pistatxoa sartzen, eta, biharko una, gare batean hemen gure inguruan, gare batean da gaur egun, pinudia guri zenbat aldiz galdetzen ziguten osagak eta norbaitekin hasita, pinudiri baldauka. Eta hori, lehen pinudia ziren, baina hor beraldean galdetuko dut eta pistatxo hori baldauka. Orduan segi horrekin ondo, bikote ona da hori. Hori da, haukiko itxu pistatxoak eta errezeta hau itxeko, produzioa. Ez, saltzeko dana. Saltzeko dana? Etxerako diru. Nolako esaren. Patri, nutrizionalki, legunean, ez da izu, nola azkenengo, itzeiten hon ginen, nola esan hau, brokolia xut hori ero. Bai. Pistatxoek ematen dizute, 1 gramo brokoli bezain beste zuntz, eta banana batek beste potasioa. Orduan ibili zinetenok, eske gure lantaldeko bat, hori hau dena entzun da gero, gaur, ikusi dut brokolia jaten. Bai, gaizka aparkatu dena. Eta, karo, oin esaten duk, abixatu behar lehen, pistatxoa jango nik Nik uste dut, idoia irakurri dauela eta horregatxik lapurtu ditxu 20 gramo pistatxo. Ja. Claro. Hemen txaukau tarta enya eta berezitasuna almendra tartana edo Santiago tartana bada mehea eta, esea izaten da, hori almendra irinak ematen dio zetasun hori. Orduan, labera, sartuko dugu, 25 minutu. Venga. Baina, zigor, txokolanak egin da. Bale. Bai, bera zu jarraitxu berbaitzen. Bai, ez nik itzein behar niz, komentatu behar nizun, gero, hau bukatuta gero, oia lumera junal garela, ze gaur etxakite bueltan da, 31 urte lehen kontzertu eman zutenetik, eta oia lumen etxakitek kontzertu emango du. Bakarra, ni sarrera gabe geratu nintzen, Ander daukator barrentxea laguna, bateria, tipo, torra, eta eskatu nion, baina zigor, oia lumek ematen duen toki. Eta egia da, katibuk eta beste guztiak egin dutenean, gero beste bat, eta hau esan zuten, bat, taldea batzeko. Eta ni egia esan, txakiteko jarraitzaile izanaz, hainbat, dantza indute beraien musikarekin, eta pena gaur oia lumen ezin analizaten, baina, gozo pixka batekin, penak hobeto pasatzen dira. Egongo di aukera gehiago, zigor. Igual ez kontzertu honetarako, baina beste aukera bat. Hemendik, Solano, barrentzea eta bigarren kontzertu bat, venga. Bestela, oia lumera... Anak eta nik gure dut jutian. Oia lumera paskatzera.
Zagoien hormen askotan jandu dira. Nik nahi dut, etzakiten zutera. Pasa, labantxoa zio? Egurrezkoa ez? Egurrezko, bueno, ez. Sierrazkoa, bai. Ai, hortzak dauzkan. Hori da. Eta plater bat, baita ere? Bai, mesedez. Eta sukriak balixo dau, apaintzeko, eta egia da tarta honek daukara, oskola kurruskaria eta errez apurtzen da, beraz. Holan politxo bageratzeko bai? Bada. Haule, zuk panzan urtean erabili zenun, holan pistatxo krema batekin lagunduta holan onduan, ondo. Eta ia zin gendun gu behar Santiago tartin gendun, txorienen da jarri genion hemen gano, badauka holan arrain bat eruztu, horrekin arrain itxura, eta indundi, hortik biliko da, gura arrain hemen txorieneko ez da indunda, negurrezko. Komeko kosa. Baina, hola, kolorea politxa badauka honek, berde politxo ze pistatxoena, esan? Zia zerbak sartuko ditugu, igual, edo matxa edo ez. Pistatxoa die. Hau da, ez da brokoli tarta. Gure depurazio bizkotxua. Bueno, hementxe gure Santiago pistatxo tarta. Honek bauka indarra, eta sukria, beraz, apurtxo bat hartziakin, ondo goi, ez da bauka ezetasuna, browniak eta olako postiak gauitzen da dena. Hala, hau nikoa. Ez da egin apurtxo bat esan duzu? Hartu apurtxo bat gehiago. Eta gluten barik. Bai, bitu, gaurko bi posturak gluten gabe. Neriak era almendra irina eta arroz irina zeukan, orduan gluten gabe biak, eta biak guztuak. Horrona. Diabetikoen dago ez, baina zeliakoentako oso aproposak. Bihar eskatoz, bihar jai hartuko dugu. Bihar jai eguna da. Familixakin ospatuko dugu, erregeguna. Ekiren urte betetzea ospatuko dugu. Hori bai, errego pila jango dugu. Eta, hasta azkenean, bueltan, betiko errezetakin. Hau da, errezeta klasikoekin. Etxirarte.